Eta honen beste, solaxe amaitxu dira gaurko saio puntuagarrixak, baina hemen ez da dan amaitxu, klaro, oin lanik zailena dator. Arantxa, Gabriel Lantxon, ordare, puntuak batzen eta lan sailori zailkapen hori eitzen. Eta bitxartian, ere denbora pixkat emoteko, bikote guztiak dantza jarriko ditugu berriz be. Lehenengo 5 bikotiak, lehenengo dantzan indabenak, jandango engo dabe eta azkenengo toko jakuenak harina. Beraz, lehenengo txandan dantza indozuenok, Elaia, Germán, Idoia, Irati, Maite, Mikel, Maider, Iker, Laura, Ekain, aurrera, fandangoa dantza itxera. Animo. Txalo batekin hartuko ditugu. Eta beste 5 bikotiei, eskatuko dut zeu, irten daitxezela, harina dantza itxeko. Aurrera Sara, Gorka, Maider eta Jonander, Saioa eta Julen, Idoia, Xavier, Leire eta Gorka. Txalo bero zuei be, kuadrilla hola ikustia ederra data. 6 harinakin.